Palagunok ongi etor Lastotxapen kanalera. Ni Lastotxapen naiz eta hemen gaude Total War Warhammer Bretoniako kanpaina horretan. Eta orain gauza garrantzitsu bat egin behar dugu. Hemen eta dira bi unitateak. Los trabajadores vuelven al campo. Crecen abundantes cosechas y nuestras arcas rebosan de oro una vez más. Positiboa izango da guretzat, orduan zengo dugu orain saiatuko gara diplomazia asko erabiltzen batez ere beste Bretoniarrekin. Welcome to fair Bretonia. Now is the time. Berdina, alianza defensiva y a... Vale, ez du nahi. Bordelorekin. Alianza defensiva... Carcassonerekin. Defensiva... Imperiarekin saiatuko gara. Eta gainera horkoen zera horrekin, ejerzitoa behar beharko dugu goraunera. 20 txanda irauten ditu eta ez dakitzen bat txanda gaude horkoen eventu horrekin eta garrantzitsua izango da buru bat hasieran defentzen egoten hori. My journey begins. Vuelta ona. My blade is ready. I am the blood of Shield. Farewell. Ja ez hartzen, bueno. Gero saldu bezu, beste egunean saldu bez, nizuen gauzatxo bat. Lehenik, hau da esan ditzuna landetan daude langileen ekonomia. Hau amarretik pasatzen bagara, ekonomiaren txat oso txarra izan ere ejerzitoetan daude langileak ejerzitan dauden ez lur eremu horiek landu gabe gelditzen dire eta era negatiboa joatea eramaten du gure fakzioari, bueno, ora. By the light of the lady. Horkoen hau, borrokatzen eta bar, bapur bat gure saldun hau saldun onaren botoa eta bar egiteagatik making my way. Eta guztiak akabatzen, hori garrantzitsa delako. Eta You seek the lady's favor. non dago
diru gehiago dugu. Zer jarriko diogu. Hori berando. Jarriko dugu hau hemendik. Eta nire zer armuda jisteko eta bat. Hau adibidez bere izena jaldatuko diogu. Melissa. A ver, si zen jarri aldiogu, abizen bat horrela. Armani. Mantza adibidez. Eta berriro gauza erdina. Ia, gauza egin hemen, bintzan dago egiteko, bitzendekin hartoizeko erlazioak hobetuko ditugu eta hauek hobetzea garrantzitsu izango da kanpainan zehar. Beraz, txanda pasa. Eta gero hurrengo txan zehatu gara berriro diplomaziarekin. Ea zer moduzko jokaldia ateratzen zaigun. Welcome to fair Bretonia. Now is the time. Relazioak hauekin nola duden. Baston. Bastonekin ondo gaude. Brionia. The lady grants you safe passage in these lands. Guardelo. Ez dut esan nahi. Carcassonne. Those seeking my counsel usually kneel. Ronekin. Ba. Eta honekin bukatuko dugu. Eta ondo etorreko zaigu. Ba hori, beste bretonekin ondo eramatea gero konfederazio handi bat egiteko eta saldun berdea inbokatua ahal izateko. Vale. Según la leyenda, un poderoso campeón emergerá de la niebla para proteger a los duques de Bretonia en su momento de necesidad y librarlos de sus enemigos. Saldun berdea. Vale. Orden. Bai, Leonisekin hobetzeko erlazioa garrantzitsua da, eta ia hemen dirurik eta zer komentzak. Hau berezian, direzentu garaiki.
Auraliko dugu, eta herriz ere txandaz. Eta oraingo hogei turnoiek pasatu arte, planteamendu defentsibo bat egingo dugu, ia horrela gure ejerzitoa hobetu bat dugu. Ja, bueno, badaki. Welcome to fair Bretonia. Now is the time to unite. The lady grants you safe passage in these lands. Bastón. The laws of chivalry demand I hear you. Oraindik gauza apur bat. Hotz. Eta berriz ere txandaz. Inguruan ez da gertatzen. Usten igual Grunz intenta Marienburgo euren kontra hasi beharko liratekela bataian horrela indar gutxi dutenean guk erasotzeko eta hori. Eta no me quedan zen. Txanda basa diru gehiago behar dugulako. Warrior King. Eta orain jarriko diogu beranda ingo dugu beste gauza desblokeatu behar ditugu lehenik batez ere saldunak eta bar izateko bestela herritarak erabilita ekonomian nahiko min egin dezake eta momentu honetan horrelakorik ez zaigu.
5.000. Erlasi. Welcome, friends. Let's hope we can... Bastón. The laws of chivalry demand I hear you. Vale. Cabarrón. Vale. Zer gehiago egin dezakegu orain utzi pentsatzen. Txanda pasa berriro. Bretenakin erlazioak pizkanaka finkatzen goaz. Eta horko hauek ez dakiz zertara dauden itxaroten Marienburgoren kontra joateko. Txanda... Hau garrantzitsu izango da. Baina... ez daukagu dirurik ora, txanda pasa berriro. It's late in the day for the Empire to send its ambassadors to my door. Bueno. Oraingoz ez dago txarto. A ver. Ere diru behar dugu, ekonomia sustatu behar dugu. Bai, txanda jago. Txanda pasa. Txaldunak behar ditugu lehen bailen, naiz eta Bretoniaren ejerzitoaren zati handiena baserritarrak eta bar diren saldunak ere beharrezkoak dira. Horretan bai dute Bretoniarrek indarra txanda eta egiteko eta pizkana badiruak lortzen. It's late in the day for the Empire to send its ambassador. Bueno, vale. Ez da dutxarri izango guretzat. Do you wish the lady's favor? Moción en contra. Bai. Orkoak oren jetzi da bera. Un puerto enemigo, mi señor. Desde él comercia con aliados en costas lejanas. Captúralo y podrás hacer lo mismo. Ya. Es que orkoak ere daude hortik. Zitzango du apur bat gehiago.
Horkoiek ez dakiz egingo duten, baina bueno. Bada espada. Hori segundu. Behiratzen egingo duten eta bar. Pulsador. Bueno, lagunok, uste dut hau hemen utziko dugula, diplomazia kapitula dela esango nuke eta beste bat ikusiko gara. Agur.